Gabon eta ongi etorri bertan berri albistegira. Gaur maiatzaren 24 da asteartea, hauek dira Iruñerriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. 418 ikasle ukrainiar hartu ditu jada Nafarroko hezkuntza sistemak. Iruñeko udalak eraberritze lanak egingo ditu San Juanko adinekoentzako apartamentuetan 7 langabetu kontratatuta. Aurre eskoletako sektorea greba mugagabe batean murgilduta dagoenean, LAB sindikatua lehen hitzarmen kolektiboa lortzeko negoziazioak hasteko prest agertu da. Dinamobel enpresan 70 langile kaleratu nahi dituzte. Euskara Bideak eta Nafarroko Bersozale Elkarteak 40.000 euroko hitzarmena sinatu dute 2022an Nafarroko bersolaritza dokumentatzeko eta ikertzeko. Kultur eskubideak demokraziaren osasunaren funtsezko zutabe gisa eztabaidagai kondestablen eginen diren jardunaldian. Labriteko pasabidearen konponketaren faktura €1.000.000 ingurukoa dela eta 7 asteko atzerapena duela ohartarazi du EH Bilduk. Arrotxapeko oinezkoen pasabide iragazkorrean La Compasión Eskola Pios ikastetxeko aurrek egindako ingurumenaren aldeko mezuak jarri dira. Ustelkeriaren kontrako bulegoko burua izendatu dute Edurne Eginoa. EH Bilduren Nafarroa eta Iruñako hautagaien aurkezpen soziala eginda Joseba Sironek hiriburuko udalerako zerrendaburu gisa errepikatuko du hurrengo hauteskundeetan. Gaur astearte udaletxeko fatxada laranjaz kolorez argiztatuko da epilepsiaren egun nazionala dela eta. Laurehun eta 18 ikasle ukrainar hartu ditu jadan Nafarroko hezkuntza sistemak. Ikasle horientzako arreta pedagogikoa indartu eginda, ikastetxeetan 3 elkarrizketa laguntzaile sartu baitira. Nafarroan 418 ukrainiar eskoleratu dituzte eta hezkuntza jasotzen ari dira. Azken hilabetetan Nafarroko hezkuntza sistemak pixkanaka barneratu ditu Ukrainiatik datozen adingabeak eta helduak, eskualdeko hainbat herritan bizitzen jarri direnak eta haien familiek eskatu dute beren hezkuntzarekin jarraitzea, adingaben kasuan edo helduen kasuan. Nafarroko hizkuntza ofizialen prestakuntza eta ikaskuntza. Guztira Ukrainiako nazionalitatea duten 418 ikasle matrikulatuta daude 103 ikastetxe, institutu, hizkuntza eskola ofiziala eta helduentzako hezkuntza zentroetan. 266 ikasgelatan eta hezkuntza taldetan banatuta. Zehazkin Nafarroko ikastetxe publikoetan eta itunpekoetan ikasle gehien matrikulatu dituen hezkuntza zikloa lehen hezkuntzakoa da eta bertan guztira 174 haur ukrainiar daude ondoren, derrigorrezko bigarren hezkuntza DBH dator 87 adingabe baitaude matrikulatuta eskualdeko ikastetxetan. Haur hezkuntzako bigarren zikloan gaur egun 46 haur daude matrikulatuta eta gainerako ikaskidekin batera jarraitzen dituzten eskolak. Azkenik batxilergoan 3 ikasle matrikulatuta daude eta adingabe ukrainiar bat hezkuntza bereziko zentro batean matrikulatuta dago. Ukrainiatik datozen helduei dagokionez guztira 116 ikaslek eman dute izena helduentzako hezkuntza zentroetan eta hizkuntza eskola ofizialetan. Iruñeko udalak eraberritze lanak egingo ditu San Juango adinekoentzako apartamentuetan 7 langabetu kontratatuta. Egoera ahulean dauden pertsona kontratatzeko Nafarroako enplegu zerbitzuaren dirulaguntza deialdira aurkeztu da proiektua. Udalak San Juan auzoko Txokoberri adinekoentzako apartamentuen eraikina birgaitzeko obrak egitea aurreikusi du. Egoera ahulean dauden 7 langabe kontratatuz. Helburu horrekin, Iruñeko udalak Nafarlansaren, Nafarroko enplegu zerbitzuaren laguntza deialdira aurkeztu du proiektua. Nafarlansarek diru laguntzak ematen dizkie toki erakundei interes sozialeko obrak eta zerbitzuak egiteko langabeak kontratatzeko. Proposatutako erreforma proiektuak 17 bainugelaren irisgarritasuna birgaitzea eta hobetzea barne hartzen du, oztopo arkitektonikoak kenduz eta sanitarioak eta alikatuak berrituz. Gainera, ikiezinean dauden 6 terraza komunitarioko zoladura ordeztea aurreikusten da. Obra horiek alde batera utzita kontratatuko diren langilek San Pedroko gizarte larrialdiko 2 udaletxe bizitza egokitzeko lanak ere egitea aurreikusten du udalak.
Kasu horretan obrek espazioen banaketa aldatzeko eta iturgintzako eta elektrizitateko kanalizazioak berritzeko balioko dute. Haur eskoletako sektorea greba mugagabe batean murgilduta dagoenean, LAB sindikatua lehen hitzarmen kolektiboa lortzeko negoziazioa hasteko prest agertu da. Haur eskoletako sektorea greba mugagabe batean murgilduta dagoenean, LAB sindikatua lehen hitzarmen kolektiboa lortzeko negoziazioak hasteko prest agertu da, langileen lan baldintzak hobetzeko helburuarekin. Haur eskolak kudeatzen dituzten enpresak eta kooperatibak patronala izan daitezen eta sektoreko hitzarmena lehenbailehen negoziatzen hasteko deia egin die LAB sindikatuak. Ilusio handiarekin proposatzen dugu, plataformalen lanaren osagarria dela sinetsita gaude, eta bueno, etortzen gara aldarrikatzera Nafarroarako 03 ziklorako lehenengo sektoreko konbenioa negoziatu nahi dugula. Eta horretarako ezinbestekoa da interpelatzea alde batetik langileak, gure langileak aktibatzeko eta gurekin bide hau jorratzeko. Beste aldetik sindikatuak eta ordezkaritza sindikala daukaten sindikatuak gurekin batera borroka honetan parte hartzeko. Eta azkenik enpresa eta kooperatibei patronal bat eratzeko gurekin serializateko konbenio, aipatu dugun konbenioa negoziatzen hasteko. Dinamobel enpresan 70 langile kaleratu nahi dituzte. Dinamobelek beste aukera bat izango du Cofidesen eskutik enpresak birkapitalizatzeko funtsak Forek 7,5 milioi euro emango dizkio krisi larrian dagoen enpresa nafarrari. Eta horretarako langileak egokitzeko prozesu zorroz bati ekin behar dio, 70 kaleratzearekin. Bideragarritasun plan hau gauzatzea ezinbestekoa da kreditu hori baimentzeko azaldu dute enpresatik. Enpresak enplegu erregulazioko espediente bat aurkeztu dio enpresa batzordeari eta azkoienen konzentratuko du bere jarduera. Hori dela eta Berriobeitiko lantegiko jarduera 40 pertsona inguru bazkide inbertitzaile berri bati eskualdatu nahi dio. Era berean soldata 10% jaistea proposatzen du bertan jarraitzen duen langileentzat. Gaur egun, Dinamobelek 280 pertsona okupatzen ditu baita, baina zeharkako eta eragindako 100 lanpostu sortzen ditu eremu horretan. Bulegoko altzarien fabrikazioan espezialitatutako enpresak arazoak ditu duela hamarkada bat baino gehiagotik, baina pandemiak bereziki kaltetu zuen. Enpresa askotako konfinamentuak eta telelanaren bultzadak gogor jo zuten bulegoetako merkatua. Euskara Bideak eta Nafarroako Bertsozale Elkarteak 40.000 euroko hitzarmena sinatu dute 2022an Nafarroako bertsolaritza dokumentatzeko eta ikertzeko. Akordioaren bidez, elkarteak urteetan egindako lanari esker bere aintzatespena eta finantzaketa jasoko du. Nafarroako gobernuak interes kulturaleko ondasun izendatu zuela bertsolaritza 2018ko ekainean. Euskara Bidea, Euskararen Nafarroko Institutuak eta Nafarroko Bertsozale Elkarteak 40.000 euroko hitzarmena sinatu dute 2022an zehar, dokumentazioan oinarritutako eta bereziki Nafarroko bertsolaritzan oinarritutako ikerketa lan bat egiteko. Akordio horri esker, bertsolaritzak Nafarroan uzten duen ondarea biltzeko eta ikertzaileen esku jartzeko elkarteak urteetan egindako lanak erakunden aitortza eta finantziazioa jasoko du. Ana Ollo herritarrekiko harremanetako kontseilariak Nafarroko Bertsozale Elkarteko koordinatzaile Ander Perezekin batera, hitzarmenaren aurkezpenean adierazi duenez, gogoan hartu behar da Nafarroko gobernuak 2018 urtean kultur intereseko ondasun izendatu zuela bertsolaritza. Nafarroko kantu improvisatuaren adierazpenerik nabarmenentzat aitortuz eta zaindu eta transmititu beharreko ondare materia gabetzat hartuz. Orain sinatutako hitzarmen honek bultzada berri bat emango dio helburu horri, bertsolaritzak eragiten duen ondarea jasotzeko eta ondare hori biharko belaunaldi zein ikertzaileen esku uzteko gaineratu du. Gogoratu behar da Euskara Bidearen zereginen artean euskara bizitza sozialeko esparruetan agertu eta erabiltzeko informazio eta sensibilizazio programak gauzatzea
eta helburu hori bera duten entitate publiko eta pribatuekin lankidetzan aritzea da, eta hitzarmenak bete-betean jotzen du bere asmoekin. Ondare inmaterialaren arloan eta bizirik jarrai dezan lagundu behar dugu. Nafarroko Bertsozale Elkartearen izenean gure poz eta asebetetzea adiraztea, hitzarmen honek bermatzen duelako urteetan bertsolaritzaren bilketa eta dokumentazioa eta ikerkuntzaren alde egiten dugun lanarekin segitu alizateak. Urteak dira Nafarroko Bertsozale Elkartea sortu zenetik, ia 40 urte, 1984an sortu zen gure elkartea, eta ordutik hainbat lan hildo eta egitasmoen bitartez helburu bat izan du, Nafarroan bertsolaritza geroratzea. Kultur eskubideak demokraziaren osasunaren funtsezko zutabe gisa eztabaidagai kondestablen eginen diren jardunaldian. Udalak eta Eusko Ikaskuntzak datorren ostiraleko antolatu dute eskubide kulturalak parte hartze eta gobernatzarako politikak jardunaldia. Kondestableren jauregian eginen da maiatzaren 27an ostiralarekin 10:00 ordu bat aterritara eskubide kulturalak, parte hartze eta gobernantzarako politikak programaren lehen jardunaldia. Eusko Ikaskuntzak Iruñeko Udalarekin elkarlanean antolatuta. Ekimen horren xedea kultur eskubideen azterketan sakondu eta haren zabalkundean laguntzea da, osasun demokratikoari eutsi eta hura defendatzeko funtsezkoak direla kontuan hartuta. Jardunaldietara bertaratzea libre izanen da aldez aurretik izen emanda webikoitza euskoikaskuntza.eus webgunean. Eskubide kulturalak zer nola zertarako jardunaldia hiriko kultur sarean osatzen duten kolektibo eta personai zuzenduta dago, haien posizio edozin delarik eta edozin sektorekoak direlarik ere. Sorkuntza, kudeaketa, antolaketa, sustapena, prestakuntza eta bar. Labriteko pasabidearen konponketaren faktura €1.000.000 ingurukoa dela eta 7 asteko atzerapena duela ohartarazi du EH Bilduk. Iruñeko Udaleko Gobernu Batzordeak Navarra Sumak bakarrik eta Enrique Maia buru duela Labriteko pasabidea konpontzeko lanen gastua 34.922 eurotan handitzea onartu du. Kopuru hori prezio kontrajarri gisa justifikatua 6% igoera da obrarako onartutako jatorrizko prezioarekiko. Hau da 583.000 euro, eta kopuru hori era berean bere garaian 2020ko maiatzan alkateak ziurtatu zuen prezioa 380.000 euro baino 146 handiagoa zen. Enrique Maia alkatea bere txapuzak estaltzeko herritar guztiei pasatuko dien faktura 950.000 eurora hurbiltzen ari dela ohartarazten du EH Bilduk. Hemen gaude gobernu honen lardazkeria handienetako baten aurrean. UPNek pasabide bat enkargatu eta ordaindu zuen 2010ean, eta huts egin zuen herritarrentzat arriskua suposatzen duten kalkulo akats oso larriengatik. Ia 700.000 euro zaborretara bota dira. Horren aurrean, erantzukizunak zehazteko espediente batik ireki genuen 800.000 euroko kalte ordaina ezarri zuena eraikuntza enpresak eta arduradun teknikoek ordaindu behar zutena. Baina arduradun politikoa Maia zen. Alkatetzara itzuli zenean espedientea gelditu eta pasabidea konpontzen tematu zen. Naiz eta 2 aldiz ordaintzea suposatu. Baina errealitatea tinkoa da eta gezurrak hankamotzak ditu. Lehenengo eta behin kontratuaren arabera lanak apirilaren erdialderako amaitu behar ziren, baina biztan denez dagoeneko ez dira bete eta oraindik luzerako dute. Bigarrenik, pasabidearen ustezko konponketa txikia elementu guztiei eragiten dien moldaketa orokor bihurtu da. Irudiak oso adierazgarriak dira. Eta hirugarrenik, salatzen ari garenez ez da kobratu pasabide akatztunaren kalte ordaina. Eta iruindar guztien poltsikoaren kontura ari gara konponketa hori ordaintzen. Hau, lotsagarria da. Arrotxapeako oinezkoen pasabide iragozkorrean La Compasión Eskolapios ikastetxeko aurrek egindako ingurumenaren aldeko mezuak jarri dira. Hala, gazteenak Go Green Iruña klima aldaketaren aurkako estrategian engaiatzea lortu da.
La Compasión Eskola Bios ikastetxeko ikaslek bere ikastetxetik gertu dagoen oinezkoen pasabide iragazkorrean ingurumena defendatzeko hainbat mezu jarri dituzte. Hirian garatzen ari den Go Green Iruña klima aldaketaren aurkako estrategiaren helburuen inguruan gaztenak sensibilizatzeko egiten ari diren ekintzetako bada. Arrotxapeko Carmen Baroja Nesikaleko oinezkoen pasabide iragazkorrak baditu jaia serigrafiatutako mezuak herritarrei ingurumena errespetatu eta etorkizun jasangarri batean pentsatzeko deia egiten dietenak. Esaldiak zitarrian daude oinezkoen pasabidetik barnealderantz ala oinezkoek igarotzeko itxaroten duten bitartean irakur ditzakete. Esaldiak gertu dagoen La Compasión Eskola Bios ikastetxeko ikaslek landu, pentsatu eta jarri dituzte. Eta ingurumena errespetatzeko deia egin dute, honako mezu hauekin. Lorategi iragazkorra, auzo jatorra, arnastu berdea, zaindu zure burua zaintzeko, eta gaur haziak bihar zure osasuna. Ustelkeriaren kontrako bulegoko burua izendatu dute Edurne Eginoa, PSN geroa baik EH Bilduk eta Alduguk adostu dute izendapena. Ustelkeriaren kontrako bulegoko burua izanen da Edurne Eginoa. PSNek geroa baik EH Bilduk eta Alduguk adostu dute izendapena eta ostegunean berretxiko dute osoko bilkuran. Aldaketaren gobernu irekiko zuzendari nagusia izandako Edurne Eginoa Antxo izanen da Nafarroko praktika honen eta ustelkeriaren aurkako bulegoko zuzendaria. 2018an sortutako erakundea martxan jarri duten modu hortara. Egungo gobernuak EH Bildurekin sinatutako aurrekontu akordioko konpromisoetako bada eta pozik hartu du albiste alderdiak naiz eta uste duen berandu iritsi dela. Aurreko legealdian sortutako erakundea ez da orain arte abiatu. 2019ko martxoan egin zen lehenengo saiakera baina boto faltak eragotzi egin zuen Isabel Urzainki zuzendari aukeratzea. Edurne Eginoa 1986tik Orbaizetako eta Orbarako udaletako idazkaria izan da eta Mari Jose Beaumonten taldean aritu zen aurreko legealdian. EH Bilduren Nafarroa eta Iruñerako hautagaien aurkezpen soziala eginda. Joseba Sironek Hiriburuko udalerako zerrendaburu gisa errepikatuko du hurrengo hauteskundeetan. Laura Aznal Nafarroako Parlamenturako EH Bilduren zerrendaburuak adierazi duenez, EH Bildu erabakigarria izan da, erabakigarria izaten ari da, eta gero eta erabakigarriagoa izango da, indartsu gaudelako eta gero eta indartsuago egongo garelako adierazi du. Ilusioz, konpromisoz eta erantzunkizunez aurkeztu da Laura Aznal EH Bilduko zerrendaburu hautatu berria bere alderdiko militante eta jarraitzaileen aintzinean 2023ko Nafarroko Parlamenturako hauteskundetarako. Horrela koalizio abertzaleaz ari zen legegintzaldi hontan, legebiltzarkide gisa ordezkatu duena eta orain militantziaren botoen 97%rekin bultzatzen duena. Iruñako Takonera parkean dozenaka lagunen aurrean egindako ekitaldi informal batean Aznal irmo agertu da bere konpromisoarekin alderdi abertzaleko egungo kargu nagusiek babestuta. Niretzat da oso garrantzitsua, funtsezkoa da zuen babesa jasotzea, bai ospatu den bozketan eta bai gaurko ekitaldian hemen Iruñeko txoko polit hauetan, nola ez. Euskal Herria Bilduko hautagaia izatea niretzat da kriston erronka, ohore bat, erronka erraldoia, eta horrela hartzen dut. Ilusioz hartzen dut, baina egiten dut ere konpromisoz eta arduraz. Gainera, gai sentitzen naiz, baina nola ez zuekin guztiokin. Askotan errepikatzen dut, baina errepikatzen dut oso argi ikusten dudalako Euskal Herria Bildu dela tresnarik hoberena, tresnarik eraginkorrena, ahotsa emateko Nafarroa aske, Nafarroa justuago, Nafarroa feminista, Nafarroa soziala, Nafarroa ekologista nahi duen gehiengo sozialari.
Euskal Herria Bildu da ere tresnarik egokiena, eskubide guztiak pertsona guztiontzat bermatzeko. Gaur asteartea udaletxeko fatxada laranja kolorez argiztatuko da epilepsiaren egun nazionala dela eta. Iruñeko udaletxeko aurrekaldean gaur asteartea argiztatuko da laranja kolorez epilepsiaren egun nazionala dela eta. Horrela, Iruñeko udalak bat egiten du epilepsia duten personen elkarte nazionalak nahasmendu horri buruz ikusarazteko eta sensibilizatzeko eskatutako ekimenarekin. Epilepsia munduko nahasmendu neurologiko antzinakonetako bada. Hauek izan dira gaurko albiste nagusienak, eskerrik asko zuen arretagatik eta bihar arte.